Kaixo, zer moduz? Aizue, zenbat aldiz erakutsi digun munduak eta erakutsi digun gure inguruak horrelako maitasun historia perfektu bat, ezta? Baina ondoren errealitatea ez da horrelakoa izaten. Eta guazenen hori aste honetan ere ikusi dugu. Hori ikusteaz gain, beste bi musika proposamen ere bai, alde batetik Zetak eta bestetik Esti eta Mikel Marquez. Ezagutu nahi dituzue, Bat Bi Hiru Lau, goazen! Ulertzekoa da, aste honetan Garazik Luken gezurretan harrapatu du. Eta horrelako gauza bat barkatzea kosta egiten da. Are gehiago, bi hauek elkar hainbeste maite dutenean. Lukenek eta Garazik aste honetako atalean euren sentimentuak egan jarri dituzte. Egan egin genuen egan, kanta hori itxasotik ikus mugetara egan. Ze beharra izaten dugun askotan hartuta egan egiten hastekoa, ezta? Horretarako oso aproposa Zetak taldeak proposatzen digun abesti hau. Zetak taldea zuetako askok ja ezagutuko duzue, lehenengo pausuetan ja oso ezaguna egin delako. Izan ere, bertako lidera eta abeslaria ez da edozein. Peio Reparaz da bere izena eta Bendeta taldean ere ezagutu genuen aurreko urteetan. Eska egitetik elektronika egitera pasada Peio Reparaz eta horrekin euskal elektronikaren eszenan iaia aintzindariak izateraino. Zetak talde izan da. Aste honetako atalean ikusi dugun eta entzun dugun abestia, gaztean oso kutxuna daukagu. Zergatik, gaztearen 30. urteurreneko abestia oparitzat Zetakek abesti hau ekarri zigulako. Oso harro esaten dugu hori eta ez hori bakarrik. Egin zuten bideoklipean gazteako esatari batzuk ere ondo fijatzen bazarete ikusiko dituzue. Gaztean oso kutxuna dugu Zetak, baina zaleen artean ere sekulako arrakasta lortu du. Pentsa, azken Gaztea sarietan eta zuen botuekin bera izan zen irabazle nagusia. 3 sari eraman zituen Zetak taldeak eta noski Peio Reparaz ere eszenatokian oso ondo ikusi genuen. Maitasunak 1000 aurpegi ditu eta ziur nago, aste honetan June egon den lekuan, zuek ere askotan egon zaretela. Baina ni nork maitatuko nau ni? Errealitatea bestelakoa izaten da askotan, eta eskerrak lagunik onenak beti ondo-ondoan izaten ditu. Ipuinetan bakarrik daude, printzesak eta printzeak. Ipuinetan bakarrik daude, printzesak eta printzeak. Ipuinetan bakarrik daude, printzesak eta printzeak. Ipuinetan bakarrik daude. Zenbat aldiz entzun ote dugu printz eta printzesen arteko maitasun erromantikoen ipuin ederroiek, ezta? Errealitatea lagunak ez da horrelakoa eta oso bestelakoa izaten da. Eskerrak Esti Marquez etorri zitzaigun eta horri buelta bat eman zion entzun berri dugun kantu horretan. Eta Marquez abizenak ez dizu epistarik ematen? Bai, Mikel Marquez musikari eta abeslariaren alaba da Esti. 2015ean lehenengo aldiz beraitarekin eszenatokira igo eta iaz Azal Berritzen izeneko diskoa kaleratu zuten. Eta bertan dago, aste honetan goazenen entzun dugun abesti hori ere. Baina orain ikusiko duguna beste bertsio batekin dator. Abesti honek merezi duelako. Olatz Salvador eta Sara Zurzarekin Esti Marquez. Ipuinetan bakarrik daude, printzesak eta printzeak. Ipuinetan bakarrik daude, printzesak eta printzeak. Aste honetan bagenuen zer ezagutu, Marqueztarrak eta Zetak. Datorren astean ikusiko dugu zer etorriko zaigun. Besterik gabe, bideo gehiago ikusi nahi badituzue, goazenen aplikazioan eta YouTubeen ere bagaude. Beraz, muixu bat. Gaztea.